Kasu honetan, multzo berri bat egingo dugu eta itxatziko ditugu S bata, hortaz esaten dugu berria, assembly, isometric assembly, zen multza da hau bedia solida egiteko, eta hau da bat baino gehiago jartzeko. Horri ematen diogu, eta esaten diogu insertar komponente, eta komponente horiek hartzen ditu bide hemen talde horretatikan, eskriptorion dago, baina talde honetan gure kasuan solido jartzen duen. Bale, orduan, lehenengo arrastatzen dugu S bata eta kokatzen da hor. Bale, berdina egiten dugu insertar komponente eta hoen egiten dugu S bia. Bale, orduan, S bia hemen askatzen dugu eta horrela uzten dugu. Eta galdetzen dugu, nola lotu nahi dugu hau. Bai, orduan, esaten dugu, arpegi-arpegiekin kointziditu erazi nahi dugu. Orduan, hemen daukagun hau, bi iruki frenteka daudenak, esaten dugu, hemen azpikalde hau jarri nahi diot berde honekin. Eta ja pareak hartzen da. Bale? Hirugarren aukerarekin, bai, alineazion plana, esaten dugu, hemen alboko hau jarri nahi dut honekin. Eta azkenik, hemengo hau jarri nahi dut honekin. Eta ja kokatu dugu. Eta berdina jungo ginateke egiten, osta berriro S bia botatzen dugu, eta berdin jarraitzen dugu. Hartzen dugu bigarren aukera hau, esaten diogu azpikaldea, kokatu nahi dut honekin, gero, hirugarren aukera honetan alineazion plana, eta esaten diogu hemengo hau, arpegi honekin, eta honako hau, arpegi honekin. Kokatutak hau. Beste bil gelditzen zaizkio, insertar komponente, berdina, S bia, pausak berdina dira, oinarrizkoa ikasi dezagun. Azpikaldea selekzionatzen dugu, gaikalde honetan, ondoren hirugarren aukera hartzen dugu, alineazion plana, eta esaten dugu, hau arpegi honekin, eta honako arpegi hau atzekalde honekin. Eta bere lekuan jarri dugu. Bat bakarra falta zaigu. Insertar komponente, S bia, berdin, hartzen dugu bigarren aukera hori, arpegi hau, honen kontra, hirugarren aukera alineazion plana, esaten honako hau honekin, eta bukatzeko hemengo hau honekin. Bale, eta hau izango ditzake gure ariketa, bai, bukaturik.